Santirumairu ikastolako laugarren eta hirugarren mailakoa gara. Arangoiti ikastolakoek erronka bota ziguten. Zergatik irakurtzen dugu? Germen Uribek idatzitako liburutik. Liburu hau irakurri dugu akiz dibertigarria dela. Katxi beti endredatzen, barregarria delako eta irakurtzen dugunean lasaitzen garelako. Rita eta zilarrezko txoria. Bertze bizi batean sartzen zarelako. Matilde Azkontaren ilustrazio politak dituelako. Eta animalitxoan izeneko sartzen. Argi superdetektibea. Intriga sartzen zaigulako. Argitxu eta bere laguna. Asarrek onenean lasaitzen gaituelako. Ez nahi zileoria eta zer. Entretenitzen digulako eta ongi pasatzen dugula. Jirafa lepo motza. Abentura honez dituelako eta dut divertigarria delako. Etxe bitan bizi naiz. Eta zer, entretenitzen digulako. Tatuaje bat daukat eta zer, Pertsonaiaren paperean sartzen naizelako. eta irri egin arazten didalako. Nik erremerre hitz egiten dut eta zer. Gauza errealak gertatzen direlako. Eta orain, erronka berago ikastolakoi eman nahi dio.